ongi etorri. Baztango musika eskolako akordeoiko ikasle eta ikasle horiek kontzertu bat eskaini behar dugu Miguel Iparragirreren zuzendaritzapean. Maietan dauden paperetan ikus daiteken bezala, kontzertuak 3 zati izanen ditu. Lehendabizikoa eta 3. orkestak eskainia izanen da. Bigarrena berriz, Ane Oskoz Gaurtzaindarrak eta Andoni Azkarraga Elbetearrak eskainiko dute. Hauek bakarlari eta bikotelanak eginen dituzte. Zuen gustokoa izatea espero dugu. Disfrutatu kontzertuaz eta baita eguraldi eder honetaz ere. Mil esker.
Perlas de cristal.
lehenengo kanta honekin ja akabaila emango diogu gure kontzertuari. Espero dugu zuen gustokoa izena, eta hoixen, segi bizkor eta bertze bat arte. Aio!